Kaixo launok, hemen hasten da txorieneko ordua, errezeta gozoak, kontu eta histori ezberdinak, eta bitxo txolo hemen telebista horrean. Gu kosinatzen da gero jaten. Noski. Hori jendeak esaten digu, zuen programa, sukaldeko programa zuetan kosinatzen dute, baina geroan erakusten dute eta ez dute jaten. Gu horregatik onartu genuen. Hori da, bai. Gure kontratuan hori jartzen du. Errezeta egin ondoren, dastatu egingo dugu. Bai. Eta bakitzu ze esan zuztan lehen gunean neska batek. Ze ikusten metruan nola eramaten hauen osagai desberdinak eta taperrak eta zeta. Baina hori dana, zuk erosten dozu da, zuek kosinatzen dozu eta bai. Hemen ez dau trampaik, ez dau trukoik, ez dau esebez, guk itzen dau dana. Patri egon da beste olako programa baten da, daukate atzikaldean beste zukalde. Hori ez da kontaten, hori ez da kontaten. Guk ez ben ez dauko sekretu hori, dana hemen aurrean iten dugu, eta gaur, errezeta gozo batekin etorriko gara, gozoa bi zentzuetan, gozoa biak izango dira, baina hau gozua izango da. Ingo dituguna da, merengue lainoak arrautzesnearekin eta kanela gaietekin. Nik errezeta hau, egizan esperimentu behar du, Patri. Oso, no. Portugalen egon ginenean, ez da gizu, juten zara, eta liburutegietan da sartu, eta ez da izan, eta errezeta liburu bat hartu, eta holan behiratzen egon nintzen da. Argazki xatara zinen. Errezeti. Argazki xatara notzen. Eta esanen, hau hone egon behar da. Eta esanen, bueno, batxorien egingo dugu. Eta nola egingo duen errezeta hau? Oso errez. Lehenengo, ontzi batean, esnea, kanela, limoia sala infusionatzen jarriko ditugu. Behin, irakin duenean, 5 minutu utzi, eta bitartean jungo gara merenge bat egiten. Behin merenge egin da daukagunean, hartuko dugu esnea, kenduko dugu limoia eta kanele, irakiten jarriko dugu, eta horringo ditu goiarakin olako kenel antzeko batzuk, eta jarriko ditu esne hortan egosten. Minutu bat alde baten, minutu beste. Atarako dugu, esne horrekin arrautz esne bat egingo dugu, eta zerekin lagunduko dugu hau, kanela gaieta batzuekin, eta listo, kalisto. Nola aurkeztuko du? Hori asmatuko, hori improvisauko. Baukotzu argazkixa errezetia baukotzu, baina baukotzu aurkezpen argazkixa. Gaina, Patri, hau da, gehigarri bat ni sartu didana. Bai, programa esaten nuen, honekin betetzea hemen, ordu erdeo eta 15 minutu rakarraka kosian zen, ez dite ematen. Orduen esan, zerekin nire horako, nik arrautzesnea txian jaten nuenean, nintzen gaieta gaina. Bai. Kurruskat. Nire bai. Batzuk esaten dabe, horrek arrautzesneak edo, natillak esagutzen dugunak, batzuk botatzotzie gaietia janin bidauen momentuan, da beste batzuk, bai, bigunduta, ninaz kurruskari, tim kurruskari, zue bai. Bai. Bestea, eta ikusten ditu, juteza menua, eguneko menua, ateratzen dizute, eta ikusten da, ja gaieta jarri dutela, egin dituztenean, bigunduta, da. Gozua da, Baina batzu jolan gustatzen dake, nire amakitzen zauen lau gaietiakin da lau gaieta barik, orduan gerozuk aukeratzen zinun. Hori da, kartara. Orduan hau igual olako zehose izango da? Gaietiakin gainien? Bai, ez, gaietik ingo diet apurtuta. Ingo diet kanela, hartu ditut eta gaieta errez batzuk, ikusiko zuen gaina kantidadiak eta errezadak gogoratzen, berretamar. Horre, lehen programa grabatzen hasi baino lehen hortik zabizenak jaten? Bate hon bate ibili da, sagutxo baten jaten. Bai. Bueno, horiek botako izketa apurtuta, eta ero koiarakin dena hartzean nahi du. Piskate merenge hori kozinatuta, testura piskat, geratuko dala gogortxe haua, eta gero arrautzesnea eta noski gaieta horiek. Honek, irekinin behar du, eta gero 5 minutu infusionatzen jarriko du. Zer hortuko horrekin? Esne honek limoi eta kanela zapore hartzea. Bainillakin nahiago baduzue, bainillakin nintzazue. Ezerekin ez baduzue nahi, ezerekin. Eta limoia, ez dakit duen erosi duzun edo ez dakit suraman hortuko izango den edo, baina zelako usaina daukan? Beko fruta den dan daude limoiak eta limoia. Eta dauzka batzuk, una bertokoak eta besteak, normal. Bai, merketxua badienak. Bai, hau, igertzen da ona dala, hemen dira usaina. Bueno, merenga itxeko, nahi eta nahi esko, sekretu garrantzitsuena da garbitasuna. Egin behar duen ontzia, garbi egon behar da, banaketa egiten dugunean zuringoak eta gorringoak, ez da erori behar gorringoaren inungo atalik hemen. Espero dut, niko inemenez gaizki egitea, ze orduan ez zaigu arrotuko zuringo hori. Orduan garrantzitsua, boixe. Ez zaigu arrotuko edo saiagoa ingo da? Ez da arrotzen. Ez da arrotzen? Bai, arrotuko zaigu zerbait, baina merenge bat ez dugu lortuko. Ez dugu lortuko merenge bat. Ulertuta. Orduan, zuk esan duzu, lehen argazkixa errezetiena atara zinuna Portugaleko bidai batetik. Bai. Baina berez merengia Portugaleko ez da? Ez. Errezeta hau da Portugalekoa. Gero badaude merengeak eta bai. Eta hor,
Gaina, bi dauzkagu, bi jatorria, bi historia. Bi teoria. Bi teoria, bota Nik Patri. entzunda daukatena da, Luis XV emaztiak, Maria Lesinskak, berak oso gustoko zaukala, orduan bere senarrak edatu zauen Frantzia aldetik. Eta entzunda daukatena bai, Maria Antonieta, asala oso salia merengiana, eta berez jatorria, ez dakit dauen Frantzian edo ez, baina Frantziara jotzen jako, zuk merenge hitzen zute dozunien, Frantzia aldera jolazten dozu, han asko erabiltzen daude gozo gintzan. Ego Amerikara dantza, holan gerria muitzen. Ez da merengia... Bueno, ez dakit holan dantzatzetan edo, baina gero asmatuko. Baina ez, berez, ez dakit jatorri izatez Frantzian dan, bai, zehor, edo hor edatu zan. Historia ezberdina du. Beste batek esaten du, beste teoria bat omen dago, Italiar sukaldari bat Suitzara juntzala, eta Meiringin ero deitzen da herria, Suitzan, eta herri hortan, lortu, egin zuen olako gozo, postre bat merengarekin, eta, handik datorrela, baina... Eta hor bihurtu zan oso ospetxo. Bai, zuek beste teori batero baldin badukazue, idatzi, txoriene abildu eitb.eus, horazpian agertzen zaizue, eta kontaitu iguzue, berre zein zundu zuen zuek, ero zer dakizuen honen inguru. Bilboko batek, pentsauko zaben, Bilboko edala, zehan badauki horre Karolinak, merengiak da esango da, Bilboko da, merengie. Karolina hori ales guria da, ez Bilboko, hori... Bai, Karolina Bilboko bakarri da, ze Karolina zan... Bueno, hemen ez dakit argazki bat sartu eiken hemen grafismoan, baina Karolina zan gozogile baten alabia, gustatzen jako pila bat merengia jatia holan eskuekin. Orduan jueten zan, eta, zikintzen zan pila bat merengiakin. Orduan bere aitzak sortu zauen, holako gozo bat, zala, ostoriakin. Orduan da, ostore zatitxo bat, edo, holako arroz pastel txikitxo bat, kontu zuenekin, Bai. Altzatzu. Hone bai ez da balein funtzio. Egon da hor puntuan. Vale, irekin du esneak, haunek enuen eitea argi garri. Hori da. Eta da, infusionatzen, merenga lortu arte. Hori da. Orduan, neska honek jaten zen hori merengia zikintzen zen muturdana, eta beraitzak sortu zen Karolinia, eta jarri dozan Karolina, ze neskia Karolina izena zaukan. Orduan, ikusten badozu edo, argazki izan ikusten badozu da, holan ostore txikitxo bat, merengia gainetik, arrautzan gorringua. Zakit ditzen dutzen gozoren batekin, zujakin gozu, eta txokolatia. Eta ero txokolate egiten dute, holan busti egiten dute, ero bota egiten dute gainetik, eta ero txokolate urtua pixat ez taldetik. Eta hori ze merengue mota da, zigor? Italiarra izango zen. Italiarra. Bueno, hemen, ikusi, botaiot, gatz pixkat eta limoi tanta. Limoiak egiten duena, gehian bat, limoi tanta egiten diotena, zuritu egiten du. Gero dago, klemor tartarra deitzen dana. Klemor tartarra dira horrelako haut batzuk eta horrek lortzen duena hori bota eskero lortuko nukeena da, merengue bat, apaintzeko tarta bat ez geistea. Egiten dio, gorputza ematen dio, eta eutzi egiten du. Eta merengue aipatu duzula, oin hasiko gara, merengue frantzez bat egiten. Hau izango zen, zuringoak, lehenengo arrota egiten dira, azukrea egiten jungo nahi, eta hain aldu merengue simple bat, ero laberatutakoa. Gero izango zen, eitea honek botoitxoa gero, eta labean sartzea, temperatura basuan, denbora luzez, da geratzen da hori gogortuta, merengue gogortuta. Italiarra izango zen, merengue hau, gehi, almibarra 121 gradutara, almibarra bat egiten da 121 gradutara, eta arrotu zaigunean hemen, pixkanaka botatzen goa. Eta gero, zegoen, suitzarra izango zen, da suitzarra izaten da, merengue hori zerbaiten gainean luzaroan egon behar da, egiten da, pasterizatu arrautzak. Orduan egingo zen hemen, Maria bainua jarriko nuke, Maria bainuan gainean hau jarriko nuke holan pixkat, 60 gradutik ez da pasa behar, orduan termometroarekin kondutan, egozin, moztu zen. Eta hori izango zen azkenean pasterizatu bat. Jende batzuk egiten dute hori suitzarra saltzen dute gaur egun zuringo pasterizatu bat. Hori ontzian, horrekin erratxagoa. Horrekin ez tozu gorringo puntarik aukiko? Gainera hori da, ez da inungo kutsadurarik, hori daukaguna. Bueno, lehenengo koiadaka da, azukrea, eta gero, jarraituko da arrotzen, beste koiadaka bat, arrotzen jarriko dut, eta beste bat. Orduan, 3 merengue dauz, ez? Frantzesa, suitzarra eta italiarra. Eta lehen aipatu ditugun Karolinak, daukie suitzarra.
Ez, italiarra. Italiarra. Bai, italiarra, ze. Italiarra. Koska itean gogor, holanda... Bai, da krematxua. Pegatzen da hori hemen, da hori da karamelua, oza, almibarra daukala. Bueno, zuek etxien merengue sarie? Zu merengue saria zara? Ez, gustatzen zai. Baina, esne gaina jartzen diazo, zerbait esne gaina rotua, txantilli batekin. Bai. Ero merengea, zigor txantilli da. Esne gai arrotua eta zuringo arrotuak edo merenga kasunetan esne gainera zoiaz. Oi, total. Baina, buru. Beitu. Bai, merengea, gustatzen zai, baina... Betaurreko duen horri bezalakoa naiz. Bai. Horrei bai gustatakako la merengia. Ere. Banik, ez dakit zema denbora zoia zen, baina irakurri dut, ez talako meni asko arrotzia, bestela merengia be ondatu inileikela, ez da? Nik, ez dakit, ez da gertatu inoiz, esne gainarekin bai. Esne gaina moztu itxen da. Gurina lortzen da. Hori da. Baina nire merengarekin egin zen, ez zen inoiz gertatu, ze, jatetxetan lan iteken duenean, nahi gabe aztu arrotzenan, eta moztutzea ero geiztearena ez dut ikusi. Agian izan, baina ez jakintasunetik, Patri? Bai. Igual ez dakit zenba denboratik aurrera usten baduz ez da, 20 minututik aurrera, agian geizten da. Hori ezin ditut ez da. Ja. Bueno, saiatu etxien, eta, ez da ubian, ikusten dozunean holan puntua, eta gero nik ikusi dut bidixo batzutan eta holan ontzixai buelta ematen dut ziela, eta hor, jausten estanean hori da puntua, ez? Jarriko zure buru baino? Ez. Bada esara ziratzen dita. Ondo ina da bonian bai, bestela? Ondo da baina, ja, nik uste dut... Ingo probia hemen da, espada jausten orduen bai. Patri, onartu zazu, audientzietan igoko gine da pila. Hori bai. Hola, agertuko zinela beste kate batzuetan egiten duten nolako kolekzioak. Tapinetan hori. Beira zein duten Euskal Telebistan, da, Ez dakit hori daukadan helburu bestela, paiasa xamarra banaz, baina hainbesterako ez dakit. Bueno, nik hau puntua nik uste da, jasuk, besoan ekatzen hasten danean, hori da puntua ja esateko... Eta hori, honekin zabizela zen, nik pentsetan dut, lehen, olako gauzak eta existitzen ez zienian, ama, kontuz, Ondo. Ez, olako, ze? Tensio, ez. Ondo, begira. Nik uste dut. Ondo ez, hori da puntua bai, ez? Bai, ariak eta ja atatzen dienen, pixka gehiago emango diot, eta ingo duena da, honi, zu emango dio berriro, bai? Eta gero ja egosten joango gara. Ea, zerrateatzen gorringo hauek, gorde ditut, eta hemen esne pixka bat daukat, hemen daukat harto almidoia eta geratzen den azukrearekin, eta hemen sobratzen zaikuen esnearekin, arrautz esne bat ingo dut. Betiko Patrik izan natillak ero, Garai batetako natillak denok gozaldu dio, jan izan ditugunak, gozaltzeko postre moduan. Badago olako, postre frantzes bat, nik erderaz ezagutzen dute izena diela Islas Flotantes edo. Eta zelan da? Eta holan, izeten die arrautzesnia, eta gero olako bakoiara bat gainetik. Merengia? Bai. Berez, igual olako... Eta kozinatuta, igual hau izango da, igual olako gauza bat izango da. Bai. Zuek baldin badakizue. Hori da, idatzi. Idatzi. Txoriene abildua eitb.eus. Eta hor egoten gara gu irakurtzen. Azken aldixen ez daukau mesu askorik, bidali guzue idatzi. Zelako dotore zauzen, zelako errezeta goxua, gure bozu lan errezetaren bat eitxia... Asko esango da, baina nik imeilik italako gauzarek ez daukat, eta nik horre gauzak io bai esan. Durangaldera urbildu, Uribe kostara urbildu, guri arrapau kaletik eta kontau. Bai. Hori jendeak egiten du, eta ni askotan parre ematen dizen batzutan, ez dakit ordu txikitan ero gotatzen dituzte, errepikapenak auskalo noizkoak. Lehen gunean ikusi zintxodan, gonbidatu batekin, ez dakit norekin, eta hil zenuten ez dakit zer da, gonbidatu hori onzan oindala, 5 urte, ez dakit, holan zan arroz berezi bat, eta ez dakit. Eta zuk, bai. Eite benaieren sartu, eta anorkituko duzu. Hori pasajako me bai, gure etxeko, ETB-ko Ana Goiteai,
Bera gertu zen olako, bueno, beste kate bateko viajeros, callejeros olako baten, agertu zen, bera, lekeitixo erakusten. Eta, hori, errepikatzen da igual urtero, da, lehenko esan zen, lehenko ikusen zen telebizan, da, igual hori da, hori dala igual 3 edo 4 urtekoa da, berak, bai, da, lehenko ikusen zen lekeitixo, da, bai. Eta hori, paseleik, azkenean telebizan gauza asko errepika bitzen die, da, zuk, lehenko gunetzat hartzen dozu, baina denboria pasaten da. Eta guk hemen, danetaz eskara golatzen, errezetak, sukaldariak, beti jendeak esate, sukaldariak nolako zaeten, errezetak piloa dakizkizute buruz, da, gu buruz, azkenean dakizkigu, etxian itxen duzuna beti, baina besteak azkenean, sukaldariak, guk osteleitza erakutsi zigutenean, bereiek esate ziguten. Hemen ikasiko duzuena da, errezeta bat interpretatzen, hau da, zuk irakurriko dituzu osagaiak eta nola egin jakin gabe, ez baizu jartzen, zu badakizu, hau da osagai nagusia, hau guarnizio moduan jongo da, hemen egosketa bat emarko da, hemen da. Eta hori dakizu, azkenean, eta nik, pixkat, errezeta honetan, osagaia bakarrik apuntatu nituen, argazki bat atara nien, eta nola egiten da, nire portu eza pixkat osidatua dago, eta galduta dauka, baina horrekin badakizu. Orduan, oin, hemen esne gaina, daukat. Bai, hori beste gorelako esne gaina. Horre balio digu. Netxean burrukak eta egoten ziren, hori gaineko geruza hori, neramak itzen zen gero azukriekin, eta hori egoten zen superpontolo. Ogitartean, bokaioan, hori jaten genduen. Osa, amak hartzen ziren hori azukrearekin, eta hori jaten genduen. Bueno, hau berez, oin, kozina oin behar da hemen, minutu bat egon behar da alde bakoitzean, eta holan kozinatzen jungo gara, eta dena erabili arte. Hartu, sartu, buelta eman. Gogorra hua edo? Gogorra, kozinatu azkenean labean egitea modua merengea. Merengea labean egiten duzunean, egiten duzu kozinatu egiten da. Zuringoan proteina egiten da. Eta nik ez dakit, hemen alde batetik, kutzen diotu, Nik uste baiet. Hau da, zuzeneko experimentazio eski, hau da? Bai, Patria, zu guztu zu baiet. Nik uste baiet. Ez. Xamurra, goxu egongo da. Nik uste txikitxo egin behar da. Segia esan, lainoak, atera die, Euskal Herriko lainoak. Ez die, hone... Bitu, nik enak isen, ontsa Donostin itxe duten ez lan, nik banak isen Gasteizei, Siberia Gasteiz deitzen jakola, ez? Vitoria Gasteizen biharrian. Eta honatorri nintzenean Julenek, gure gidore adixak, kontauzuzkun, kontauzuztan, Donostiri Ñubosti deitzen jakola. Zer? Ñubosti. Ñubosti laino asko dauzelako, hori izan zuztan. Eta beti dauelako lan lainotxu eta euritxu. Nik horren izenan berririk enaukan. Bai. Eta... Ni sekul ez dutentzun, bai, nik besta. Esan duzunean lainuak, behitu. Itzulita, sekala, nik Niu bai, barria dala. Ez, Ñubosti, como tipo nube ez edo. Ñubosti. Bai. Ez dakit, nik sekula ez dotetzu, ñoñosti bai. Ñoñosti... Hora, ñoñosti bat, tipo... Maitekiro. Deitzen diote bizkaitarre ñoñosti hori maitekiro erabiltzen da, bai. Maitekiro? Maitekiro. Bai. Maitekiro, ñoñosti bai. Bai, baina ñubosti ez. Ñubosti, sekul ez dutentzu. Igual Julenen kuadrillakoek esaten dabe bakarrik, eta jazta. Julenegaz filtro bat jarri behar dio, Julen asko maite dugu, bera eta Amaia maite dugu pila bat, berari esker. Bai. Baina, bueno. Amaia Montero, Ez que igual ez da supertatea gure taldeko badala, edo. Denak ulertu dute. Julet da zitze egiten dugunean, mesedes. Amaia da dizein da. Hombre, mesedes. Ze Amaia izango da. Pentetan makiaje guadari, ze Amaia, bai, Amaia Montero. Julen enteratzen bada, beste Amaia badagoela Euskal Herrian, bakarra ez da hola, ze disgustu hartuko duen. Bueno, goiez, gure merengetxuekin, gure lainuekin. Bai, egia esan, ez dira laino trinkoak atera, nik uste nuen, izango zirela, Ñubostiko laino trinkoietakoak, hau dira pixka, neko... Bueno, krematxuak izango di, Bai, hori bai. Krematxuak daukiko dugu zaporia, Bai, zaporia azkenean hartuko dutena, esnia, kanela eta hemen induguna, eta hemen horrela, jutia ateratzen, jak, bestela esan duzu laban bebaien leikela, Bai, azkenean betiko, zizpuruak. Euskeraz zizpuruak, erderaz suspiros. Eta ontxe, bueno, zuk, era tradizionalian zabizitzen, ze koiarak zabizera biltzen, baina lehen mauka existitzen esanean, lehen ontxe maukakin itxen die, baina lehen koiarakin itxen zinolako genel batzuk bai, ez da? Bai. Betiko
prozedura. Bai, nik uste, bueno, mauka urte batzuk izango ditu maukak, ez? Erabiliko zuten garai batean seguro animalia baten estea o euskal. Bai, horako txoixuak daiteko igual. Ez dakit iraipez. Idatzi guzuen bai, txorien abildu baito eguntezo eta konta zuek guri. Bai, aztertuko, ikertuko da kontako zuek guk berai. Bale, guk ez da olako batzuk egiten. Hemen honek ez dakit, hemen raka egotea baino, gero gaietakin bar ditut. Utzizkia zue batzuk egiten, hemen, esperimentzada etzen, jungo naiz azkenean razioko batero bi behar ditu bakarrik. Ingo ditu batzuk, gainerako merengea aurkituko du nok erabili, ez du botako. Ez bota, ez da botaten. Bota ezarrez. Zako politxak geratu dien, Politxak ez die, baina egia da gogortu direla, eneukan nik esperantzarik. Zatarrak bestie, Ondo dauz? Laino zurisa die, euriri behintzat ez da bekarreko. Bueno, gure lainoak egin da, hemen daukagu esnea, orain esnea beroa mantenduko dugu, eta hemen dauzkat. Lau arrautza gorringoak, sobratu zaigun. Azukrea, hemen dago harto almidoia koiarakada bat, gutxi gora bera. Eta esne pixka bat. Eta zuk, lehen, esne gainan buruz gabizela eta, zuk bakizu segatxik nik supermerkatu bat ezagutzen dut, eta hor esne gaina aukitzen dabe estanterixa baten. Otzetik kanpo. Ez dut behar hotza, berez. Ez. Ez gero beste supermerkatu batzutan, izoskailuen egoten di. Orduan, nik etxian beti izaten dut oskailun barruen, baina, gero, ze ikuste dut batzutan, kanpuen beste batzutan barruan, orduan ez dakit. Behar du hotza arrotzeko, esne gainak arrotzekoak, horrek hotza behar du arrotzeko, mantentzeko kanpoan mantendu alda. Behin ireki dugula oskailura, baina arrotu nahi badugu esne gain bat garrantzitsua da oso hotza egotea. Horregatik oskailuan saltzen dute, baina ez dute zetan oskailuan zuka erosi aldozu arrotzeko esne gain bat, utzi etxean, armairuan. Gero erabili behar duzula gauean, hartu oskailura sartu, hotza egoteko, eta gero erabili. Baina ez du zetan hotza egon behar. Ez da biharrezkoa. Ez. Bueno, nasketa hemen, egin da, eta orain, esnea beroa daukagula, barrautzazte normal bat ingo du. Bai, ontsa jendiak itxen ditu horako pakete txotan eta torten dira honek sobrianak, eta nik jatetxera baldiman oia, eta holako eguneko menu bat eskatzen got. Ja, segitxuan, nabaritzen da. Bai, nabaritzen da, sobretxekuedan. Jendiak esan dago, ke ba, etxekua moru edan, ez da etxekua. Bai. Eta gainera, ondo egin da, arrautzesnea ondo egin nahi badugu. Izango zen, bueno, hosteleitza teknikan krema inglesa bat, ingles krema bat, o krema inglesa bat, eta harto almidoia ez da zertan edabili behar. Bakarrik, arrautza gorringoekin, esnearekin eta azukrearekin, eta ero, vainilla, ero, kanela da, loditzen da. Ez du 83 gradutik pasatu berriñoz. Joen bizara gutxinaka egiten. Eiten dozu, eta temperatura, termometra batekin kalkulatzen, ez du irakin behar, bestela moztu egiten zaigu. Honek, harto almidoia daukanez, irekin aldu, berdin zaigu. Honek irekingo du, eta listo, ez da moztuko. Bestea moztu ingo zen. Eta baina arrautza gorringo pila batekin eginda, eta arrautza gorringo onak, eta baserriko esne bat, eta holako kanela eder batekin, orduan, zua jetxi eta 5 minutu. Igo die tokiko produktuen salmenta eta igo da, ze jendia baina, omen da maiko kantzauta, holako marketingena da, supermerkatu produktuen eta holan, eta bai, joeten dira ekoizle txikien gana. Geroz eta geixau. Garaia zan. Nik uste pixkanaka kontzientzia hori hartzen garela, eta jaten duguna garela, orduan, holako gauzak garrantzitsua dira. Gurina, 50 gramo, hau dago, kanpoko temperaturan, gutxi gora era, pomada eran. Zuk eixo bitzen dozu, parkatu. Esan. Zuk eixo bitzen dozu holan supermerkatuan, dendatan edo nun itxe itxuzu erosketak? Batzutan egia da, segun zertarako, honako inbar ditugu ero, dan eskura dauka, supermerkatu erjutean. Bestela herriko dendetan da, guk egia esan, alde hortatik ere, gure herrian suerte daukau, eta daneti daukau, hor da ez daukat, eta denbora, herri hor bizinan zen tokian trainan, alde batetik bestera, 8 minutu dauzkat, oinez. 5. Orduan, dana bertan daukat, eta zorionez, ekoizlea danetik, baina betiko denda batzu ja izten ari dira. Eta tamalez,
eta hori herri askotan gertatzen da, jendea, kanpora ateatzen da, eta hemen, gero bauko egiteko, kontaminazioa eta ez da, atmosferara botatzen du karbonoa zenbat, supermerkatutara kotxean juten da jendea. Kotxeak egin juten bagara, ez da berdina herri batean bizikletan alderik alde joan, ero oinez joan, eta horre ere kutsadura sortzen da, ez bakarrik aragia jaten. Orduan, hortan kontu izan behar du. Arbendol almendra irina, 50 gramo, irin normala, 50 gramo. Nik astean arabera egisa esan, badauz aste batzuk, igual oso lanpetutan abiela, eta nik eskenean ustot nire adiniko jente asko jotzen dela supermerkatura, erosua dalako, dan erosten dagoelako egun baten, baina gero, libri hau banau eta atzalde baten, nire pila bakusetan bat, joetia, dendaz denda da, arategira joetia, Juan Mari nire aretako arate gisa, joetia arraindegira, joetia fruta dendara, da, olako gustaketak gustatzen jat. Gu, auzo txikietakoa garenak, gu, nigartzen ez, amak eta, dendanan, denda bi, arategia, gero daneti zaukan denda bat geneukan, eta ezer gehiago. Horrek betik hau izan, gaina, behintzat arrasaten, horrek danetarik saltzen zauen dendaketa aukiten zauen, hango Javien izena, gure hausuen zan Juli. Eta nola joan gara da, Julingana, joan Julingana eta hartu arrautza, joan Julingana eta hartu esnia, joan Julingana eta Juli. Maria Jesusen gana, juten. Horregatxik. Eta gu badauk geneukan, asteburuetan gero larun batetan, ama juten zan, supermerkatura erosketa lodi bat itera, ez? Guk azkenean egunerokotasunerako eta auzoan bageneukan, baina gero erosketa lodi bat egiten zuen beti supermerkatu. Eta horren ohitura mantentzen. Mantentzen da. Bale, kanela galletak iteko, 160 gradutara daukala bea, eta ikusi duzue, ez dauka ezer inungo misterioik honek, Eta horea segitxuan itxasten da, eta... Bai, arrautzarik ez du behar, ikusi duzu bakarri dauka irina, gurina eta azukrea, eta hemen, berez honek oskailuan jun behar du, baina gukoin hemen askar-askarrola egingo du. Hartu, eta, honek ja 5 minutu pasatera, hor eskina batera, laban batekin, inalda berez, arrabolakin lusatu beharko genuke, baina egia esan, betu, ni gaur egun, errazaldera itera. Bestela, izango zan, lusatu arrabola batekin, moztu zerbaitekin, ero laukita moztu dena erabiltzeko, baina bitu, heldu gara maila batera Patri gauzak errezagoen. Eta hola sedan arabiltzen dabe bai. Bai, hori da. Hola, nazkoz be jasangarri xaua. Eta dira kobak, hau da koba. Gero labetik ataraten danean, ia sedan. Koba bat. Koba bat, bai. Boro bixau. Hau pixka zabaldengo da, gurina daukala kontutan euki. Eta ez da egun da laro, gehiago, diruro egarutan. Hemen nahi dugu polikixago egitea, ze loditxagoak izatera, temperatura gehiagokin. Nik uste dut poliki gabizen hontan, ez? Labatik ataraten dan bitartian, igual ingike holan merenge dantza bat, bixen artean. Ze sabiz baitzen? Biteli, mesedez. Nik lana dukat, ein, nahi bauzu. Merengia. Zulana daukatzu, lehenengo arrautzesniakin. Bai, ez, hau, ingo duan ara oin iragazi pixkat epeltzen, epela jango dugu, hotza ez. Eta gero bitartean, hori egin bitartean da, utzien ensaiatzen bintzat pausu. Venga, torre. Zuk eramango nauzu, ero, nik zuri? Bai, nik zuri. Bale, ointxe gatoz, 15 minutu donde 60 gradutara, eta emaitza borobildu izaigu. Eta holan potoltsuak eta, superonak, Ez da probatu. Probatzeko dauz. Esan otzun urte hasieran, nahi nahuela hasi 2022, inbestez pikoteatzen, baina? Baina, azkenean, zer daukate? Zuk esaten bostazu? Ez dauka holan. Zuk behartzen badiazu? Behartu. Zeitze, txuzia. Oso honak, Kanela zaporea bai, ez? Bai? Bai. Orduan, jarriko dugu. 3 jarri behar nitu, baina 2 lainokin ikustut, baina 3. Holan, elize itxura emango dio. Benetan, gomendagarrixak aietiek itxuko etxien. Eta honekin? Oso errezadia, gainera, gehien bat. Eta hemen, apurtu... Hemen kurruskari... Karo, puntuani koska egin behar zaio zerbait. Gustatzen zaini koska egitea. A ver. Ona geratu jatu, Kanela pixko bat. Zego xua. Eta barrura. Hemen dauzkazue gure merengue lainoak arrautzesnearekin eta kanela galletarekin. Horrela esaten digute. Anatzetik, orduan. Horrela baimen eman digute. Probatzeko desietan. Probatzeko.
Eman. Bueno, goiaz. Nik lehenko probi bakarrik. Bai, igual hau argazkirako utziko? Ez, janotik. Bai. Nire nuen... Gogorra geratu da, azkenian, Merengue holanko zinauta, badaukan limoi ikutua, bota digolako limoia, eta hemen kombinazioia, arrautzez niakin. Kombinazio oso ona. Oso Oso, ona. Zalako merixen da politxa gabizen atzalde honetan. Eta oraindik hobetu alda. Txoin. Ez dakit hobetu aldan edo ez. Patrien errezeta, txoin. Bueno, zigorrak esan dau, errezetia hobetu, baina eske, igual ezakitzun brokolia dela, eta brokoliak ez dauka lagun asko. Orduan, ez dakit zure errezetia hobetuko dugun edo lagungarri bezala, igual hau, plater nagusi bezala da zuria postri. Bai. Hobetuko dugu, menua hobetuko dugu honekin. Hori da. Zer nik uste dut, brokolia jartzen mozu alde batek, eta gero aldamenean, zuekin dozun postea, jendea postera joango dela, Bueno, ez pentsa, danetik da munduan, Danetik dago, eta errezeta ikusten duzuenean, zuetako asko, brokolia otako zaete. Aitu. Nik espero dut baiet, ez da brokoliak, olan, igual, izen txarra dauka, baina errezetia oso politxa geratzen da. Da brokolia errea. Zela dingo bau. Lehengo brokolia loretxetan satitxuko eta 10 minutuz egosiko. Hori gorde ingo, eta bitartian patatak lehengo inbidie egosi, eta gero frijitu. Eta gero pistatxuak oliba olioakin birrindu saltsa bat eitzeko. Gero labeko erretilu batian jarriko patatak bigunduta, zapaldu ditugu, gero brokolia, gero saltza, eta gero gazta. 10 minutuz erreko 180 gradutara, eta hori jateko prest. Beraz, brokolia bai, baina, gero dauka patata frikitua, gazta, pistatxua. Bueno, brokolia... Kolorea, zaporea, emateko, noski, ze brokolia zaporea undia dauka. Eta gainera, ez errezeta osasuntxu bat, ezkenean. Bai, eta hau ikusten duzue, gainera, errezetia oso erreza itxeko, ze lau osagai bakarri dauzka. Bai. Osea, olixua osagaitzat hartzen bozu, igual bost, baina oso osagai gutxi. Beraz, joengo gara, hemen olixua jarriko berotzen joeteko, frigitxo edo bai plantxanen leike. Osa, horrengo itxezu patatak. Horrengo itxuz patatak. Bai, patatak egosita ditugu. Nik egositza euskatze, errezta harina zan, eta, ontxe, denbora ez galtzeko, ez? Osa, ezkenean, patata bat egosten nik uste dut munduzu dakixela, ez? Bai. Jakingo dauela. Bai. Saltza, dantza iten agian ez, eta guri julenek ondo jarri dikuze. Zuek horregon zaite itxoiten, bai, oin dantza ingo diute. Ensaio txiki bat egin dugu, eta erabakigu du, bere hankak ez dutela merezi horren beste zapaltzea. Baina zapata txukunak ekarri ditu gaur, eta zigorreken... Ena izabila. Nik egia da, bikoteari asko gustatzen zaio... Dantza eta? Dantza eta olakoak, gaina batxata, salsa eta olakoak, eta ikastarotara jun. Eta normalean hemen beti egotezan lehen zan gizonezkoa eta emakumeazkoaren figura, eta hor gizonezkoak emakumea eramaten zuen. Gaur egun esaten da, eramaten duena, eta bestea, utzik eraman itzen zaitu. Eta ni bikotea berak eramaten dut. Tantzein izan dugunean, inoiz. Berak eramaten zaitu. Berak eramaten dut, eta egia da, neiko meritu badauka niri eramaten. Ze kostein behar da niri eramatean. Azkenean traktorea handi bat, holako formula bateko pista batetik eramatean. Hemen jartzen da, merengia dantza itxeko. Eman gotzotolan trukoren bat. Aurreratatzera? Jartzen da, aurreratatzera, apurtxo bat, hankak apurtxo bat doblatuta pauso txikiak emanez, dantza, baina nik uste dut holan ez dala izango, ez da? Honek ez dauka merengue. Aurreratatzera, Patri. Aurreratatzera. Nik honek uste dut hau ez dala merengia. Ez. Negote badie hori... Gerrixa mobiduko da, badakizu. Gerrixa zurruna daukau, Nik inoizu, ikuste dituzu, arga, bideoak eta hango aurra, txiki-txikitatik gerria nola... Horre, bizkarrezurrik ez daukate. Ez da posible horrela mugitzea bizkarrezurra. Nik, ez da, nola, gu oso gogorra gara, beraiek oso malguak, baina egia da, inbidia ematen duela berai dantzan ikustea. Gu euskal dantzak. Zu bakitzu, dantzan igual merengi ez tozu jakingo, saltza ez tozu jakingo, baina euskal dantza bakitzu? Lehen txikitan ibilintzen, da antzatzen genduen, da nire tamainoakik, norzan altzatzen zutena txotxongillon, zigor altzatzen zuten. Zigor iturrieta. Arrarua, baina bai. Hemen jarri dugu, brokolia, egosten edo bebai lurruntzen jarri zaike. Jarriko egosten, 10 minutu gatz apurtxo batekin. Berez, hau 10 minututxo egongo da, eta gero patata indotena da, zuritu, gero satitan ebakidot, egosteko lan azkarra hoitzeko, da bebai 15 minutu utzi ditut. Beraz, hau egositxa dauela ontxe, plantxatik pasauko dugu apur bat. Eta da, esan duzu gero zapaldu ingo dituzula, frijitu pixkat eta... Frijitu eta zapaldu, bai.
edo jarri zeike holan zuzenien frigituta, baina frigitua beti ematen dio beste ikutua. Gaina hori da, kontutan izan honek, sartaia hor eta olioa beroz jarri duenez, ez du zurgatuko oli hori. Egingo dana, gorritu ingo zego, oliba zapore hartuko noski, eta beste ikutua emango dut. Gustotan izango da 2.0, errezain aldu zuen noski, egozi bertan bota eta zanpatu, baina ez da kostatzen ez zerta. Ero sartagin hortan, beste dozer frigitu aldu zuen. Eta gero, bitartean, eingo duguna, ze gauzia da, osagai bat, zan dugu. Osagai bi, zan dugu. Hirugarrena gazta joango dela, laban. Eta pistatxuak. Eta saltza nola da? Pistatxuak zeekin esan duzu? Pistatxuak? Bakarrik? Olixuaz. Olioarekin, bale. Olixuaz, pistatxo olio bat egingo dugu esan duzu. Pistatxo olio bat, bai, olako olio berdeska bat, edo, azkenean, albaka ukitzen bozu etxetik bai, bota zeike, edo berakatz apurtxo bat, edo gazta birrindu apurtxo bat, olako, bueno, ez dakit, pesto saltza antzerako bat eitzeko edo. Baina bestela holaxe. Bai, bale. Eta gero, saltza hau probatu zazu egun ematen, egin zazue hau, eta ero, espageti batzuk. Espageti batzuk egozi. Hartu, eta ero nahi izan ezke olio pixkatekin salteatu, eta ero saltza pixkat hau bota. Pistatxoak pastarekin oso ondo doaz. Guk ez dauko ohitura arraro egiten zaigu, Italian erabiltzen dute, gainetik botatzen diote, birrinduta eta ero gainerre egiten dute, eta ikutu benetan goxoa ematen diote, eta hemendik animatu horrelako gauzak probatzera. Betikoa tomatea eta gazta ondo dau. Baina noizean behin gauza batzuk, ez dakit, aldatzea eta gauza berriak egitea. Eta pistatxoak erosi baituzu errezeta biteko. Baina, hau gero, espentzau holan sosua geratuko dela, eskenean koipia, daukau koipia olixua, eta fritu lehorrak bebai oso koipetsuak die. Orduan gero saltzia geratuko da, krematxu. Eta proteina dauzko, ez da horren beste aragi jan behar. Nik uste dut gaur egon, nik uste dut argi geratu zaigula, sortzen dan kutsaduran zati handi bat, horre monodioxidoa botatzen duguna zerura datorrela animalia, behiak eta guztiak eta handi horietatik. Orduan, hortik ere kutsadura pila badago, uste dut, aragi gutxixago janda ere aurrera ingo genukela, ze hor badago datu bat, eta nik egia esan, han estatu batuetatik ona datorrena ez dit gehiegi balio, han urtean 25 kilo aragi jaten dituzte, pertsonako, media. Eta hor, han egongo dira, barazki jale pilo bat. Baina ez epetetarazuk gutxi edo asko? Asko? Patri, kontuta neuki hor egongo direla, barazki jaleak pila bat. Ez que ez dakit neurtzen asko izango dan edo gutxi. Baina, zu pentsatu batzuk egongo direla, berreta marjaten dituztenak urtean. Bai, egitza. Media atatzeo, ni media asko iruditzen zaitu, eta 5 kilo. Ze hor piloa jentek ez du aragia jango, ez dakit, ero ekonomikoki ezin duelako, ero esaioloko gustatzen, ero hortzik ez daukalako, ero barazki jalea delako. Orduan daude, beste pila bat. Ja, egisa da. Jaten dutenak aragi pila. Zuk zenbat uste, zuk bakotzola neurtu da zenbat jango zinun zuk? Nik ez dut aragi askori jaten. Ez, proteina naiz. Baina astero jango zu irula baldez. Baina arraina, arrautzak, gero horretu sartzen ditut. Bakizue, barazki jale asko pasaten jakona jatetxera eta doi zenien. Bai. Euskal Rixan eta batez eskatzen daue, bai, eman, ogitarteko vegetala. Eta gero ogitarteko vegetala gaukitzen dago, arrautza egozia, galuzia, ez dakize, orduan, askotan esatu duzu, nik ez dut isa aragirik jaten, ze igual ez duzu jaten, txuleta bat edo aragi korririk, baina, hori, ogitarteko bat, olan, indioia egozia apur batekin, ez dakize. Baina hori grazioso, ogitarteko vegetala. Eta vegetalean doa, maionesa, arrautza daukala, arrautza egozia, egaluzer urdaia espiko egozia, baina, eta eronoski, letxuka tomatea, zein zuriak, eta horrelako, baina, vegetala hori, bai. Ensalada mistan ogitarteko izango zen hori. Ikusi zelan geratu dan, gure patatia, hemen dauka geruza apur bat frigituana, orduan. Bai, erdi, barrutila eina dau, ze egozitxa dau, eta gero, hemen dauka geruzatxo hori. Orduan, hau ingo duguna da, ontxe, zapaldu. Purat gatza eta piperra bota. Bai. Hau erretira ingo hemendik. Eta gero brokolia satietan jungo da, ero bebai zapaldu gara zuzkat? Ez, brokolia... Osorik, hori da. Loreetan. Orduan, hau oinarri bezala edo, oe bezala, poetikoki geratzen dela, hau zapalduta. Brokolia eina dauenean,
gainetik. Bai. Gero jarriko saltza hau, egin Vale. dugula pistatxuekin eta olixuekin, hori Bai. gainetik, gazta birrindua, eta 10 minutu 180 gradutara, Gainarritzen denean. barrura. Zigor, zubakizu zein dan Bruce Leeren anai barazki jalea. A ber, utzi pentsaten, Ni honentan gauzetan oso motza naiz. Brokoli! Ostra, ze ona! Bueno, jarrai dezagun errezetiakin. Eta zein izan zen lehenengo, Bruce edo Broko? Nik uste dut broko. Bai, Broko leheno. Bueno, hemen txaukau gure brokolia, egosita. Bai. Eta jarriko patatan gainean. Patata ikusi oso zapaldu indogula da gero, gatza eta piperbeltza bota dugula bebai. Orduan, hau jarriko hemendik, eta oso erresa da. Nik uste dut, hemen aukitzen bozu igual domeketan batzuk eta itxen daue aste osorako jakisak prestatu, ez? Eta prestatzen bozuolako, brokoli egosia eta patata egosia, hau gero titau baten itxen dozua afaltzeko. Guraso askok izango dituzte beraien seme alabak unibertsitatean ikasten, eta, bueno, haiek taperrean hau etxera, beraien pisuetara eramateko desiatzen egongo dira, olako errezetak. Azkenean, azaloreak ineinaldi hau ere. Nik ez da izaiti, brokoliak eta azaloreak dauzkan horren kontrako. Gure etxean gustatzen da, eta txikiak ere jaten dute. Bai. Ez dakit, nira txikitatik Nikatza faltu oitzen nahi. badia jaten, eta hortan nire pixkat, nire bikotea niko aurreratu izan da, baina beti zan eskuekin ematea da ni. Eskuekin? Eskuekin, jan behar da ikasi behar dute umeek, esperiment txikia direnin. Baby led winning. This. Hartu eta nazenarioa brokoli eta testura ezberdinak, eta hortzakin handa, da nana zikin inda, da nik hori pixkat okerrao eramaten nuen, ondo dago, eta nik han jartzen nuen barazki guztiak, forratzen nuen plastikoarekin semiak, eta gora, eta disfrutatu itea zuten, eta txikitatik beraien kaskazorreko disko gogorrean sartzen baizkie olako zaporeak, animatu gurasoak sartu hau, ikusiko zuen nola, zuen semeak, nerabe direnean unibertsitatera hau gustora eraman gute. Bai. Eta nik pentsatzen gainera, hainbeste gaztakin, brokolia jateko aukera on badala umientzako batez. Helduentzako bai, baina umientzako bai. Orduan hau, 10 minutu labara doia. Zako koloretxua daukan honek, ja. Bitu. Zango itxura. Bai. Holan bai. Esango dute batzu, brokolia holan bai. Hau beste gauza bada. Holan bai. Honek egotau lasainatxe bat dana. Lasaina gozu, ez da? Bai. Eta kombinazioa erra gainera. Traputxo bat atarako, zebestela errainbinaz. Gaurko menuarekin, hau, sarrerako moduan, da gero postrearekin, asmatuko duzuela, eta ingoara giri jangabe, ez da behar. Nik uste honekin ja menu oso badukazuela. Bai. Eta hau jarriko talan epurua gainetik. Eta badaukau, gure brokoli errea, patata, pistatxo eta gaztarekin.